azterketan argi ikusi da komisaldegietatik bezalako oso gune maskulinizatuetan ba, emakume izateak pertsona horien zaurgarritasuna handitzea eragiten duela. Bai bizipen subjektiboan, estigmatizazioa eta beldurraren esperientzia handiagoa eta seme alabekiko kesa handiagoa. Bai garbitasuna eta higienea, gorputzaren bizipena eta bar bezalako elementuei dagokionez, haien esperientzia ezberdina da gizonekin edo gizonen esperientziarekin alderatuta. Genero ikuspegia beharrezkoa da eta ikerketak adierazten dauen bezala, ba, alor honetan ere.